Bilaketen emaitzak zehatzagoak izateko, bilaketa aurreratuak erabiliko ditugu. Askotan, bilaketan emaitzak hizkuntz jakin batean nahi ditugu lortu, adibidez, euskaraz. Edo formato jakin batean, adibidez, PDF fitxategiak bilatu nahi ditugu. Edo nola ez, bilaketak esaldi baten arabera lortu. Bai? Edo esaldi baten arabera, hitz jakin bat ezik. Horrelako bilaketak egiteko, bilaketa aurreratuetaz baliatuko gara. Goazen ba, bilaketa aurreratuak egitea Google bilatzailearekin. Horretarako, Google bilatzaileara sartu, eta hemen eskubitan ikus dezuen gurpiltxonetan, aukerak zean, klikatu, eta hemen daukezue bilaketa aurreratua joateko aukera. Bai, bueno, suposa dezaun, bilaketa aurreratu honetan, dazko hainbat esparru, eta sistema eragilei buruzko bilaketa bat inai detela. Bai? Horren beste gabe jarriko nuke sistema eragilea, bai? Eta bilaketa bota. Ikustezuen bezala, pues, hau, bilaketa normala izango litzeke eozin Google-eko bilatzaile, oinarrizko Google-eko bilatzailean ite duen bezala. Baina hemen aukera desberdinak dauzket. Adibidez, suposa dezaun, hitz hauek guztiak azaldu dela, bai sistema, bai eragilea, baino derrigorrez azaldu behar duela esaldi zehatz hau, sistema eragilea. Emango baino ke bilaketa iteko, azaltzen zait bilaketa bai, baina hemen goran ikusten zuen bezala, sistema eragilea gakotxa arten agertzen da. Bai? Orduan, bi hitzoik jarraian dituzten sarrera guztik pantailaratuko izkit. Bestalde, imaginazazue ba, sistema eragilei buruz, baino adibidez Linux sistema eragileiko dokumentazioa edo informazioa ez dutela aurkitu nahi. Orduan jarriko nuke hemen hitzabetako bat ere ez aukera jarriko nuke Linuxa bilatzeko eman eta hemen ikustezue emaitzak ateratzeizkit sistema eragilei buruz, baino Linux hitza agertzeztana eta beak bilaketa iteako gelaxkan, sarreran azaltzeit sistema eragilea gakotxarten eta gero minus ikurra eta Linux jarrita. Bai? Alderantziz, derrigorrez nahikoa no Linux azaltzea, ba, hitz hauetako edo zer izeneko gelaxkan jarriko nuke eta azalduko zikete sarrera guztik nun sistema eragilea saldioi zehatz mehatz azaltzean eta Linux hitza ere bai. Gazen aurrea. Hemen ikusten duzue aukera gehiago, adibidez ba ze hizkuntzatan nahi denik informazioa bistaratzea, edo zer hizkuntza, hemen dauzket hizkuntzak euskaraz eta agertzen, baina bueno, hizkuntz batzuk azaltzeie, bai? Gaztelera tarten dau, nik behortan utzikot. Eskualdea baita ere, ze estatu edo ze eskualdeko informazioa nun nahi den bilatzea. Eta nintzako igual, hoi baino garrantzitsua da, eguneraketa noiz dan, hau da, informazio zarra ez aurkitzeko, hemen jartzak eta adibidez, sistema eragilei buruzko informazioa bilatzeko nun Linux hitza azaltzea, baino azken urtekoa. Bai, orduan informazioa gaurkotua emango ditu. Bale? Beste aukera bat, azken urtetan, adibidez, hemen dauket, fitxategi mota, ba nik esan diezaioket, ba nahi dela ateratzea sistema eragileei buruz eta Linux hitz dauketenak, baino PDF formatoko fitxategik bistaratzeko. Aukeroi hartuko nuke. Eta azaltze zaizkiten guztik, hemen ikusten zuen bezala, PDF motako emaitzak dira, bai, behar jarriu bilaketak zean, lehiatilan, hemen ikustezue file type jartzeu bi.pdf. Beste aukera bat, izango litzeke baita ere, ba, doan erabil edo parteka daiteken zeak, fitxategik aurkitzea. Ez dakit emaitzek lortuko dugu, baina bueno, guazen honetan. Ez, ba, jartzeu hemen kasontan, ez dula sistema eragilea hitza azaltzean eta PDF motako informazioiko emaitzeik aurkitu zea erabiltzeko.
Bestalde, beste aukera bat badau baita ere hemen ikusi zuena da, adibidez, hau lengo egoera pasakot, hemen ikuste zue gune edo domenua, manik adibidez, suposa dezan, barkitu nahi dela, ba, teknikako horri aldeen, ba, ditxkompi buruzko emaitzak, bai, eta gune edo domenua jarrikot, teknika.eus. Eta hemen azalduko zaigu ba, emaitza. Vale. Beraz ikuste zuen bezala, makina aukera matizkit bilaketa aurreratua erabiltzak. Orain honetan, Yahoo bilatzailea erabiliko dugu bilaketa aurreratuak egiteko. Horretarako sartuko da Yahoo-ra eta adibidez, ba, sistema eragileei buruzko bilaketak nahi balin baitut, ba, beti bezala jarriko dut bilaketa gelaskan sistema eragileak eta azalduko zaizkit ba, emaitza batzuk, sistema eragilea azaltzenak. Bai. Orduan, beste hainbat bilatzailetan bezala, hemen eskubitan, ba, eta aukera bat, jartzeuna bilaketa aurreratuak, bai? Eta klikatzen bat bertan, nik posiblet jartzea, adibidez, bane bali mat sistema eragilea aurkitzea, baina zehatz mehatz izen horiekin da bata besten atzetiken, jarriko nuke ondorengo gelaskan, berak, beko gelaskan. Sistema eragilea jarri, bai, eta bilatuko liteke emaitza hoik. Klikatuko, eta ikusten zuen bezala, beak komila batzuk jarri dizkio hemen goran, bilaketa gelaskan. Bai? Orduan, aukera gehiago hemen aurkitzen ditutenak, ba, adibidez ez baldin manai, Linux sistema eragilea azaltzea bilaketa honetan, jarriko hemen Linux, emango jot bilatzeko, eta azalduko zeskiten emaitzik guztietan, azalduko sistema eragileak, baino Linux hitza azaltzez dienak. Bai? Hemen ikuste zuen, noa jartzen sistema eragilea gakotxarten, eta Linux hitza minus ikurrarekin. Oazen gehiago ikustea. Adibidez, teknikako orrialden ditxkomp gaitasun digitalan markoa buruzko informazio bilatu nahi bali mat, jarriko dut hemen ditxkomp, eta domenio bezala jarriko dudana teknika.eus izango da. Emango jot bilatzeko, eta hemen azalduko zaizkit ditxkompeko bilaketaren emaitzak, baino teknika orrialdean. Gero baita ere, hemen dauketena da formato desberdinetan ateratzeko bilaketakiteko aukera. Nik nahi bali mat PDF formatotan ateratzea, jarriko eta hemen aukera hau, bai, bilaketa eman, eta azaltzizkiten emaitzetan, denak izango je, sistema eragilea esaldie zehatz mehatz azaltzeana, Linux hitza agertzeztana, eta fitxategi edo artxibo mota PDF dana. Aurreratuz, baita ere, bani posibilet hizkuntza aukeratzea, hemen dauzkezue hizkuntza batzuk, eta dauket baita ere herrialdea aukeratzeko.